Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Inigo Hernando, Galdakaoko alkatea, eguerdion, eta ongi etorria Maika telebistara. Leire. Usansoloko segregazioari buruzko galdeketa ofiziala egitea, iragarri duzuen, martxoan izango da. Alarrekapen horrek hamarkadak dituen arren, lehen aldia da, esan dago, galdeketa ofiziala egingo dena. Zer kalbidatu du hori? Gu 2019an heldu ginen gobernura, eta gure konpromisoen artean, zuk esan duzun moduan, hamarkadetan zehar, korapiatuta egondan arazo honi, irtenbide bat ematea izan zen gure konpromisoa. 2020an, hasieran 2020ko urtarrian, osoko bilkuran, prozesu guzti honi hasiera ematea, oniritzea eman genion, eta puntu honetan gauz. 2 urte eman duguz Aldundiagaz batera, memoria eratzen, memoria tekniko, ekonomiko, soziologiko, juridikoa eta bideragarritasun azterketak eratzen, eta puntu honetan gauz. Ointxe bertan, aurreko osoko bilkuran onartu zena izan zen memoria hori Aldundira igortzea, eta galdeketa, esan duzu moduan, galdeketa deitzea. Hala ere, hasteko ez, eta ikusentzuleak testu inguruan jartzeko, nondik eta noiztik datorre Usansolo Galdakotik berizteko nahi hori? Nik uste dut betidanik egon dela Usansolon sentimendu hori. Galdakostarrok oso ondo ezagutzen dugu, Usansolotarrek oso ondo defenditzen deurie. Eta datu historiko lez, eratuan memoria horretan adibidez agertzen dira dokumentuak zelan 19. mendean, Usansolotarrak kesatzera joaten zirela Galdakoko udaletxera, medikurik ez egoelako Usansolon. Atzetik datorren arazo historiko bat edo, da hau, eta uste dut, ointxe bertan egin behar duguna, arduraz jokatu, naturaltasun oso sartu, eta ariketa demokratiko bat bultzatu behar dugula, Usansolok bere etorkizuna erabaki dezan. Eta zen nolako erantzunak jaso dituzue herritarren partetik, ez? Galdeketa hori iragarri zenuenetik? Galdakon adibidez, naturaltasunez hartzen den gai bat da. Oso barneratuta dago zelan Usansolok bere izaera propioa dekon, eta galdeketa bat egitea normaltasun oso sartzen da, lasaitasunez. Eta Usansolon, posez, behingoz, hamarkadetan zer korapiatutako arazo hau, bere amaierako puntu batera, antza, heltzen ari delako. Dena dene, aipatu beharra dago, galdeketa hori ez dela loteslea izango, baina zeintzuk izango lirateke pausuak edo, zein izango litzateke prozesua? Bizkaiko Foru Aldundiak, orain dela urte batzuk, horrelako balizko segregazio prozesuentzako prozedura bat ezarri eban, urrat batzuk jarriz, eta guk hori jarraitu egin dugu. Bertan baldintza ezberdinak bete behar ziren, populazioen inguruan, geografikoki desberdintasuna egotea, eta gero bideragarritasun ekonomikoa bermatzea, bai udalerri berriarentzat, eta bai geratzen den udalerriarentzat. Baldintza guzti horiek betetzen duguz. Udalak, bakarrik Bizkaiko Foru Aldundiak ezarritako prozedura jarraitu egin dau. Orain, memoria hori Aldundira bideratuko dugu. Gogoratzen dut bai, zelan memoria hori Aldundiko teknikarekin batera eratu egin dela, hainbat batzorde misto egin dugu 2020an hasi zen prozesua, uste dut, 7 batzorde misto eduki dugu zela bereekin batera memoria horren inguruan, eta puntu honetan gauz, ontxe bertan, prozedura jarraitu dugu, eta galdeketa ez lotesle hori deitu dugu. Uste dugulako, Usansolotarrek ofizialki euren iritzia eman behar daurela, eta erabakitzeko eskubidea gauzatu. Populazioaren afera hori aipatu duzu, eta hemen bi esparru hartu behar dira kontuen ez da. Alde batetik foru araua dago, esaten duena auzo bat desanexionatzeko edo segregatzeko gutxienez 2005 biztanle izan behar dituela, Usansolok horri betetzen duela, baina bestalde ere badago Espainiako Auzitegi Gorenak esaten duena 5.000 izan behar dituela, 5.000 herritar. Usansoloen kasua ez da hori oraindik, ez? Bai, baina Galdakoko udalak ez dauka eskumenik hori erabakitzeko, eta guk egin duguna izan da bakarrik, Bizkaiko Foru Aldundiak ezarritako prozedura jarraitu. Horrelako kasuentzako bakarrik geneukan Bizkaiko Foru Aldundiko prozedura. Beraz, orain, Bizkaiko Foru Aldundira igorriko da memoria eta emaitzak eta dana dalakoa,
eta han erabaki beharko dute, gero batzar nagusietan bosketa baten bidez edo, ze iritzi dekien gaiaren inguruan, baina berriro dinot, guk ez dugu eskumenik erabakitzeko edo segregazio bat bidezkoa dan edo ez erabakitzeko eta formalizatzeko, hori Bizkaiko Foru Aldundiaren eskumena da. Baina, dena dene, naiz eta Bizkaiko Foru Aldundiak argi berdea eman, gertatu izan da, Gipuzkoako udalerri batzuetan, ez? Gero Auzitegi Gorenak horixe atzera botatzea, aukera hori egon daiteke ere. Bai, baina kasuak ezin dira orokortu. Kasuz kasu aztertu beharreko afera izango da, eta Usansolokoa, berez aztertu beharreko kasua izan beharko da. Aipatu duzu, ezta? Memoria bat osatzen lanean ari izan zaretela, azken urteotan, garrantzi berezia hartzen duena gainera, aipatzen dituen besteak beste, Usansolo herri independiente gisa izango balitz, zer ekarriko lukeen, ez? Zein izan da memoriaren muin? Azaldu dezakezu pixka bat zer ekarriko lukeen desanexio horrek? Bai, ondorio nagusia, da, Usansolo independente batek, edo Galdako bat, Usansolo barik, biak alabiak, bideragarriak izango liratekela. Eta ez leukilea inolako galerarik izango zerbitzuetan, adibidez. Aurrezte mailari dagokionez, bebai, Usansolok bere aurrezte maila aukiko leuke eta Galdakok mantenduko leuke. Beraz, memoriaren ondorioa zein da, guztiz balizko, edo bideragarri izango litzatekela balizko segregazio bat. Hala ere, hori gero, galdeketa ez lotezleen ondorioz ikusi beharko da zein dan Usansolotarren iritzia eta Aldundiak zer dinon. Baina barrio dinot, uste dut guk dana jarraitu dugula, 2 urtetan korapioa askatzen saiatu izan garela eta hementxe gaude. Dena den, galdeketa iragarri eta gutxira, Galdakako eaiotak nahiko kritiko agertu da eta zuzenean zalatu du udala jendearen ilusioarekin jolasten dabilela. Zer esango zenuke horren? Hori EAJak erantzun beharko leukeen gauza bat da. Nik bakarrik dinot gure udal gobernua sartu zanetik, 2019an, konpromiso hau aurrera ondogula. Gobernu planeko puntua da, Usansolo erabakigune izan behar dela, naturaltasun osoz aurrera eraman dugun gauza bada. Eta, hemerotoka hor da hau, hamarkadetan zehar luzatu den prozesu hau, 2 urtetan irtenbide bat ematen saiatu gara, eta hementxe gaude. Beraz, ondorioak bakoitzak atara ditzala. Urteetan zehar ataskatuta egondan gauza bat, eta non gauden gaur egun. Lehen aipatu duzun memoria horretan ere, barne biltzen da, zerbitzuekin, ez? Zer gertatuko litzateke? Azaldu dezakezu? Bai, ez da 19. mendeko kasu hori non Usansolok ez zeukan medikurik ez ezer. Zerbitzu guztiak dauzka gaur egun Usansolok, kanposantua izan ezik, uste dut. Izango zen gauza bakarra, baina uste dut horretan adostasun batera helduko inakela. Baina kiroldegiak, ambulategia, zerbitzu guztiak izango lituzke, balizko herri independente horrek. Eta Galdakok, bere aldetik, zerbitzuak ez lituzke Usansoloraino eraman beharko, adibidez. Beraz, bideragarritasuna egon badago, memoria horrek adierazten duen bezala, eta ez dakit aurreikuspenik egiterik duzun martxoko herri galdeketa horren gainean. Ez hor, Usansolotarrek erabaki dezatela, nahi dutena, guztiz askatasunen boskatuz, etorkizuna, eta hori da udal gobernuak bultzatu dauena. Erabaki demokratiko bat, emaitzen bidez, ikustea. Itxaron beharko da orduan martxoaren amaiera arte, zer ematen duen herri galdeketa horrek, eta galdeketa alde batera utzita, Galdakaon ere bestelako gaiak ere badirelako, bihar bertan argitaratuko da, udalaren buletin ofizialean adostu berri duzuen kontziliazio plana itzindaria, ezan berra dago gainera, zer ekarriko du? Sartu ginean ikusi gendun zelan gaur egungo famili motak, problematikak, ez diela lenguak, baita be lenguak ere, baina, arazo berriak sortzen ziela, eta orduan, giza baliabideekin batera, eta udaletxeko langilerekin batera, eta sindikatu guztiekin batera batuta, urte eta pikuko prozesua abiatu genuen, eta hortxe bertan, adibidez, kontziliazio plan horretan, adingabekoekin egoteko, kontziliatzeko, zenideren bat gaixo baldin badago, kasu guztietan, irtenbide bat emateko eta oreka bat bilatzeko
zure eguneroko lana eta familiako bizitzarekin oreko bat bilatzeko esan duen moduen, kontziliazio plan hau sortu dugu, eta hor bertan ordu malgutasuna ezartzen da, lizentziak eta baimenak, eta agerikoa izan da, adostasuna hau batez onartu da, bai langileriaren sindikatuekin, guztiek adostasuna aurkeztu dure, azaldu dure, gobernuko alderdi guztiak, baina baita be oposiziokoek. Beraz, uste dugu oso urratz garrantzitsu dela, udaletxeko langileria, uste dugu onuragarria den neurri bat baliatu beharko duriela, zentzu honetan, eta gero, gure ustez bai, ondorio nagusia izango dago herrian. Udaletxeak ondo funtzionatzen badau, herrian eragina aukiko dago. Bizitza erdigunean jartzeko isla da, ez? Adibide bat. Guztiz. Muina beti izan da kontziliazio plan hau sortzean, bizitza eta pertsonak erdigunean jartzea, eta zaintza lehen estea. Uste dugu, agerikoa izan da zelan pandemia garaian zaintza eta pertsonak erdigunean jartzea zein beharrezkoa dan, eta horretako landu egin dugu kontziliazio plan hau. Eta bestalde, Galdakaok azken 2 urteetan apustu sendoa egin du kulturaren alde. Aurten 3. edizioa izango da, Sormeneren 3. edizioa, Galdakako sorkuntzaren planaren plazaren jaialdi horren 3. edizioa, eta dagoeneko ari zarete antolatzen, ez eta urte amaieran ospatzen den, dagoeneko antolakuntzarekin hasi zarete, eta gainera aurten ere herritarrek parte hartu dezakete. Bai, kulturaren aldeko apustua oso irmoa da, eta zentzu horretan Sormen egitasmoa edo proiektua sortu gendun. Bertan 3 ardatz dauz, emakumea, euskara eta sorkuntza, eta errotzen joan da, herrian, oso harrera ona eduki dau, ikastetxeetara be zabaldu egin da, egitasmoa, eta aurten be, herritarren parte hartzea be bideratu dugu, zentzu horretan. Uste dugu Euskal Herriantzat edo eta kulturgientzat horrelako plaza erreferenteak sortu behar direla, eta barrio dinot, kulturaldetik apostu irmoa da, eta hau Sormene beste bat da. Baina baita ordeko Torrezabal kulturetxea, non indarrak eta baliabideak bideratu ditugun horretarako, eta uste dut jentea eskertzen ari dela. Herrian gainera, bizi izan dugun garai zaila hauetan. Garai zailak aipatu dituzu, orokortuak dira, ez da, izurritearen ondorioz hainbat proiektu atzeratu behar izan dira, hainbat udaletan eta gobernuetan, pentsatzekoa da Galdakoko kasua ere hori badela. Bai, guztiz. Dozein administraziok ikusi dauzelan bere proiektuak geldiune batean egon diren, momentu batean. Baina alanda be, uste dute zentzu horretan, kudeatzeko gaitasuna, egunerokotasuna kudeatzeko gaitasuna erakutsi behar izan dugula. Batez be udaletxeok. Eta jenteak hori igerri dauela. Aurrera egin dugu, izurritea amaitzen dabilela emoten dau, zentzu horretan. Eta, geldiun horretan egon ziren proiektu batzuk gauzatzen ari dira, beste batzuk martxan dauz, Galdakon gauza asko ikusten ari dira zelan, apurka jenteak igarri dauz zelan derrepente gauza asko egiten ari diren, eta arrazoietako bat agian izurritean geldiune bat egon zela izan da, baina aurrera egin behar dugu. Geldiune horrek ezin gaitu gelditu. Martxa, berrartzen ari zarete beraz orain, eta esaterako zertan dira etxe bizitzaren edota aparkatzeko problematikaren egitasmoak? Bi arazo oso handi, Galdakaon. Bata, etxe bizitzaren presioa, batez be, eta aukera falta, eta bestea aparkalekuena. Etxe bizitzen inguruan Eusko Jaurlaritzekin batera eta udaletxeko alderdi guztien adostasunarekin gainera. 60 zuzkidura bizitoki eraikitzeko proiektua onartu egin dugu. Bertan, alokairu basuko etxeak izango dira gehien behar dutenentzat, gazteak edo premia duten familientzat, eta baita be horretarako eta informazio gisa etxe bizitza lehiatila zabaldu dugu udaletxean, ostegunero egoten dana, pertsona dator zerbitzu ematen. Bai, zelan ikusi dugun hainbat eta hainbat etxe bizitza dut geneuzkan herrian, hoiek alokairuan jartzeko jabeekin kontaktuan gaude, eta hoiek, esan duan moduan,
utzik ez egotea bideratu edo bideratzen saiatzen ari gara. Eta aparkalekuena, geneukan arazo handi bat, zala, lur gainean, hainbat eta hainbat aparkaleku falta, eta lurrazpian aparkaleku publikoak utzik. Zergaitik, gu sartu arte mota edo kudeak eta mota bakarra zen emaki da, kontzesioa, 40 urteko emakidak, oso garestiak, eta jenteak ez zituen erosten. Orduan, horri guztiei soluzio bat bilatu, eta alokairu basuko 4 urteko alokairuak proposatu genituen, eta 200 eta piku plaza egoa zen bakarrik, eta 1000 eta piku pertsona apuntatu ziren. Guztiz bete dira, espero dugu horrek emaitza emotea herrian eta jendea ikustea, lurrazpena aparkatuz gero, lur gainean leku gehiago dagoela. Beraz, pizkanaka aurrera doaz egitasmo horiek ere aipatu duzu, 2019 urtean hartu zenuela alkate kargua, H Bilduren lehen alkatea zara, Galdakaon. Eta, legealdiaren erdia baino gehiago igaro dagoeneko, zein egiten duzun balantzea, izurritea tarteko, baina? Gogorra izan den arren, uste dut balantze positiboa dela. Jendeak hor jarri gintuen diru publikoa arduraz kudeatzeko, proiektuak aurrera eramateko, eta hori ari gara ikusten Galdakaon. Hainbat proiektu martxan dauzkagu, beste batzuk iragarri doguz, eta jendeak hori somatzen da berrean eta hori trasladatzen dozku. Orduan, esan duan moduan, oso gorra da, izan da, empatizatzen dut guztiz, beste erakunde guztiekaz, nahiz da gure kolorekoak ez izan, ulertzen dute horrelako kargu publikoetan eta agintan daben jentearentzat zeinen gogorra izan den izurrete baten aurrean egunez egun gauzak moldatzea, baina uste dut balorazioa eta momentuz positiboa dela. Inigo Hernando, Galdakako alkatea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik eta tarte bat hartzeagatik gurekin izateko.